Jakuzi taldeak Durangaldeko lau lagunez osatuta dago. Horregatik, dekogu oportunidadea gure diskoa Durangaldeko musika elkargunearen tokian saltzeko, ezta? Da, horregatik gagoz hemen, gure diskoa erakusteko, eta norbaitek erosi eta entzun egiten daben. Horretarako gagoz hemen. Lau lagun zeate, ezta? Bai. Zeintzuk zeate? Gara Gorka, Lorriko mutil bat, Nina Saitor berrizkoa, da gero Durangoko Anartz eta Gustavo. Gustavo orain bizita badino, da Anartz Zaldibarren. Eta zenba denbora dela sortu zen zuen taldea? Gure taldea sortu zen, bitxuera bera laukote bezala, orain gagozan egoeran, 2003 urtean, hortik aurrerako bat hasi ginen lako talde serio bat bezala. Eta ze musika mota egiten dezute? Nik esango nuke gure musika rock basikoa dela, bai. Gehien bat musika instrumentala da, baina oinarria arroka eta aldebatetik emozioa eta intentsitatea nahaztu nahi dugu gure musikan, da hori da gure oinarria, bai. Eta letrak ze hizkuntzatan? Letrak orain euskeraz egiten dugu. Hau da teatzen duzuen lehenengo diskoa o gehiago ateatzen? Hau da gure hirugarren lana. Lan disko luzea bezala bigarrena da, baina hirugarren lan musikala da. Bale, mila esker, Aitor, asko saltze zuten. Askarezko zuten,